segunda benduaren lena. 2008koa gauza txikien erresumatik partitu da maixua. Ume isilen ondaratzan edo paradisuko ostatuan, nun entzungo ote da orain ahotsa zilarrezkoa. Euskaldun jendean egarrez dago, eskiulatik berangora, sekula belaradiko kantari, zure ahotsa entzun gurana. Abestiaren etxe goienan kandelak isiutu dira, atahualpak eta etxahunek zabaldu dute berria. Haiekin dela kantuan nari, jakin dadila Donostian, lekitxon eta bastanen ere, Euskal Herri guztian. Euskaldun jendean negarrez dago, eskiulatik berangora, sekula belaradiko kantari, zure ahotsa entzun gurana. Euskaldun jendean negarrez dago, eskiulatik berangora, sekula belaradiko kantari, zeure ahotsa entzun gurana.